Iruñan egon nintzen, ikusentzunezko goi maila bat iten, aurrea jarraitu nahien, diseinu grafikoa ikasteko nahian neukan, eta honet horren nintzen. Alde batetik lehenengo urten, produkto fisikotan zentratzen geha, izan ezke kartelak, infografiak, diseinua beha jorratzea, eta bigarren urten ja pasatzen geha multimedia lantzea. Weba dala, sarek diala. Bai gertutasunagatikan, azkenen trena hemen ondon dakatelako, eta gehiago guztu zitzaitelako ere bai hemen eskintzen zana, ate irikitan ere hemengo proiektuk eta guztu zitzaizkigu. Ebaluazio hasieratan, itedeu hilabete inguruko ematitugu klase magistral batzuk. Komposizioak, retikulak, tipografiak, koloreak. Baina gero dena erronkan bitartez lan egite dugu. Hemen ikasteana da eguneroko bizitzako arazoi aurreiten. Erronka bat planteatzei eu, erronka errealak dianak, gaur egun diseinatza bai edatak euki ditzaken lanak. Taldeka edo individualki klaseko ordu guztik pasako dituzu proiektu hori lantzen. Orduan, irakaslek bihurtzea zure bide lagun. Egia esan azkenen hainbeste ordu alkarrekin pasatzen ditugu tola, azkenen familia moduko giro bat sortzeala, ez? Taldek oso orekatuk izaten zian, eta denak elkarren gandikan ikaste genuen. Eta gero gune ezberdinak ditu, orduan ikasleak muitu itea, batzutan ordena gaiu nego, beste batzutan igual honea etorriko, hemen imprimazio gela daukau, eta lehen kuadernaketako beste gune bat daukau, laborategi bat dauke argazki estudio batekin, orduan, hor badaude gune ezberdinak, nun ikasleak doaz muitzen, itzein barra dauke beraien arten. Eta gurekin eba. 3-4 irakasle dazkazu beti, orduan oso harreman politak sortzei hemen. Orduan, lehenengo mailako ikaslek praktikak egin, bigarren mailako ikaslek praktikak egin, azkenen hor ikustezu badaola enpresak badaudela eta guk ikasle guzti jarritu praktiketan, orduan da ikasle daitxente ditugu. Asko disfrutatuet, asko ikasi, desde luego, harreman oso politiak eman ditut hemendikan, eta nik hau berriro errepikatuko nuke. Naiz eskuekin gauzak, naiz burukin, naiz digitalenin, baina ze gauzak sortzea gustatzen zaion eozeinei. Diseinu grafiko edo hemen eskaintzaian beste ikasketak burutu nahi ditun edo horri animatuko nioen etortzea, azkenen metodologia oso divertigarria dalako. Saltxero, saltxera, eta gauzak itea gustatzen zaien jende horri toki polita da guztien martxan jartzeko. Ikaragarri ikastezu.